Kaixo, Olatzat Karraga nahi, eta erizitzako heziketa zikloa ikasten ari nahi, Arikomendi ikastolan. Aurten eduki aukera titulo osagarri bat lortzeko psikiatriakoa. Honek, bosaketarako emango zigun 11,7 kreditu. Hau, distantzia erara egiten da, baina guk eduki dugu aukera erdi presentziala egiteko ikastolan bertan. Hau betetzeko bi bizita egin ditugu, bata Aitamendi ospitalera eta beste bat San Juan de Dios ospitalera. Eta klasean 26 ikasle gara eta gehienok aukeratu dugu psikiatriako ziklo hau eta kanpotik beste 8 pertsona apuntatu dira eta hortatik bat bakarrik etorri da klasera. Eta, ja bukatu ditugu esaminak eta espero dugu dana gainditzea.